one of the reasons why she thought that there was nothing wrong with LSD and believed what he said when he said it was God's gift to young people. And I think nothing wrong with LSD. Identitateak. Ikasketak. Turismoa. Identitateak. Ikasketak. Turismoa. Kanbaldintzak. Aisialdia. Katua. Kanbaldintzak. Aisialdia. Droga. Barranda. Lokalak. Droga. Kultura. Lokalak. Musika. Sare soziala. Moda. Sexismoa. Sare soziala. Moda. Kirola. Komunikabidea. Kirola. Nothing wrong with LSD. Identitateak. Ikasketak. Turismoa. Lana. Herri eredua. Kanbaldintzak. Aisialdia. Katua. Barranda. Drogak. Langabezia. Lokalak. Hipoteka. Kultura. Harremana. Musika. Sare soziala. Modak. Sexismoa. Komunikabidea. Emakumea. Kirola. And believed what he said when he said it was God's gift to young people. And I think nothing wrong with LSD. Nothing wrong with LSD. Simple brain damage. Gazteok batean eta bestean baldintza eta arazo komunak ditugu. Horregatik gara kolektibo bat. Edo kolektibo bat garelako ditugu baldintza eta arazo komunak. Bakoitzak bere kezkak izan arren. Printzesa Rosak Zeharo nazkatzen hauten maitasun kantuak. Komunikabideek, agintariek, instituzioek, botereak ematen duen irudi negatiboaz haratago, kolektibo bat gara. Badugu zer esan, badugu zer egin. Zergatik ezingo dugu eztabaidatu, ondokoen iritziak entzun, bildu, gureak eman. Ez jarraitzeko arrazoi bakar bat. Baditut ez geratzeko nik beste 10. Bai, egin dezakegu, ari gara egiten. 2010 eta 2011 artean, Hiruzpalau hilabete eman genituen 11 gazteren iritziak entzun eta biltzen. Martxoan aurkeztutako gazte diagnostikoa dugu horren emaitza, hainbat modutan zabaldu duguna orain arte. Asanbladan antolatuz, saretuz joan gara horrela, eta uztailean gazte xaparra antolatu genuen, egoera ezagututa eta geure artean eztabaidatu eta gai bakoitzan sakontzeko. Egoera nola irauli pentsatzeko. Hasiera batean arazo edo kezka propio gisa ikusten diren horiek ikasketak, lana, etxebizitza aipatzen dira gehien diagnostikoan, baina erantzunak aztertzean kezka hauek orokorrak direla ukaezina da. Hau da, guztia eragiten digutela gaztegaren heinean, eta modu kolektiboan aztertu behar direla. Atea botakero, barruan sartuak, guztiak ziren, antolatze lanetan.
Hezkuntza lan merkatuari lotua ikusten dugu gehien bat. Lanarekin lotzen da zuzenean. Zergatik, egungo hezkuntza sistema noren mesedetan eraiki da ba, ezagutza non geratzen da. Astean zehar, gainerra zein klaseak prestatu behar. Honen inguruan, giro aparta, neska eta mutila, koro hausarta. Katetxea gure etxean, egituko dugu, eta zurea. Eta lan aipatuta, zarautzen lan mundua hirugarren sektorera mugatzen da kasik. Langabezia tasak prekarietate egoerak kezkatzekoak dira. Bizitzeko egin nahi dugu lan, baina sistema ekonomiko honek zaila jartzen digu. Lan munduko egoera prekarioak eta etxe bizitzen prezio altuak ez dira ondo eskontzen, ez da bankuen superhipoteka planekin ere. Bitartean, Zarauzko etxe bizitzen herena hutsik dago. Nola eragin dezakegu gazteok? Nola aldatu egoera? Ontxe etorri altzea? Bai, ontxe etorri. Eta hori? Lanian ibilinaz. Eta lan zertan interesuan? Bakaldu den gautean. Eta ze ordu asko sartze dituzu? Gaur hastian sartze ditut 40 ordu. Eta zuk ustezu gaur egun gaztiak lan mundurak sartzeko aukera ona da eskaula o nola dizua? Ez dut uste. Orokorrian lan prekarioak eta ditugu o nola funtzionatzen gaztian ze hau? Nire ustez, ikasteu normalian da karrera bat ikastezula, baina jende asko ez du eta segitzen. Aisialdia geratzen zaigu behintzat, lagunekin egon, kirola egin eta parranda. Sozializatzeko tresna bezala ikusten dugu aisialdia, baina zenbat denbora eskaini die zaiokegu? Guk geuk eraikitzen dugu ala kontsumo hutsera mugatzen da? Denbora eta danakin zertan mugatzen gure aisialdia iteko edo galtzeko, beti murrizteka edo parrandeta edo kontsumitzea, telebista parian usteltza da, azkenian galdute deula benetan guk nahi deuna edo betetze egun nahiko sormen horrekin kantolatutako ekintzak itia edo harremantzia edo eskatori, hori egala. Eta sozializatzean, nahiz bestelako jardueratan harremanak funtsezkoak dira. Harremanek egiten gaituzte garena. Familiak pisu handia du oraindik gugan. Sare sozialak zenbait egitura aldatzen ari dira. Harreman sexualak ere gure parte dira, baina nola bizi ditugu? Eta emakume gizon harremanak, emakumearen zapalkuntzaren kontzientzia badugula ikusi dugu. Eta gainera, genero ezberdintasuna jendarte antolaketaren ondorio dela. Baina nola landu emakume gaztean problematika? Baldin eta problematika propio badugu nola aurre egin? Hildakoen mintzoaz, bihotz bitxuen zoaz. Gazte euskaldunak ere bagara Zarauzko gazteak, eta euskarak ere badu bere problematika propioa. Zarautzerri euskalduna dela entzun izan dugu sarri, baina euskarak bizi gaitezke, nolakoa da erabilera, hizkuntzaren gainean herri identitate oso bat garatzen aldugu, garatu aldezakegu. Gitarte